Kaixo, gu gaur unibertsoa eta lurra gure planetari buruz hitz egingo dizuegu. Unibertsoa existitzen den guztia da. Unibertsoa astro guztien multzoa eta multzo horrek betetzen duen espazioa. Astroak zeruko berezko gorputzak dira. Hala nola, sateliteak, planetak, izarrak eta bar. Gizakiok zerura bidalitako gorputz artifizialak ez dira astroak. Big Bang da unibertsoaren sorrerari buruzko teoriarik onartzera. Duela 15.000 milioi urte sortu zen. Unibertsoko materia guztia puntu bakar batean bildu zen, eta presioari esker estanda handi bat sortu zen. Materia hori oraindik ezabaldu da zabaldu. Sakabanatutako materia hori elkartzen joan izan da, eta hola, astro eta sateliteta sortu izan dira. Unibertsoan etorkizunei buruz bi teoria diferente dare. Bat, unibertsoak eratzen utzi eta berriz puntu txiki batean elkartuko dela beste estanda handi bat sortuz, eta bestia da, unibertsoak eratzen eta eratzen segitu. Galaxiak izan multzo landeak dira. Gure galaxiak esnebila du izena, eta eguzkia eta lurra bere besoa hartzen du. Galaxiak forman arabera lau multzotan banatzen dira. Kiribilak, barradunak, irregularrak eta eliptikoak. Kiribila, ez itxura dakabe. Barraduna, erdigunetik bi beso batea eta bakoitzak galaxiak buelta oskotu. Irregularra, ez du forma simetriko, eta eliptikoa hartza forma dute. Izarrak berezko argia duten astroak dira. Gehien bat hidrogenoz osatuta daude. Grabitate indarrari esker gasak trinkotu ditegia eta hola eztanda batzuk sortu dira. Horren ondorioz argi eta berua sortu da. Eguzki da gure izarra, eta beak behar dizkigun berua eta argiak ikbiztugia gu lurra. Argi urtea astroen arteko distantzia erraldoiak neurtzeko erabiltzen da. Argi urtea argian espazioan urteetan egiten duen distantzia. Argiak segunduko gutxi gorabehera 300.000 kilometro ditu. Orduan urtebetean 946 milioi kilometro. Eguzki sistema. Eguzki sistema, eguzkik eta bere inguruko beste astro batzuk osatzen duen sistema. Duela 4.600 milioi urte sortu zen. Eguzki da sisteman erdigunia eta izarra. Eta beak behar dizkigu argi eta berua. Gravitatea dela eta eguzki sistemako astro guztiak eguzkiaren inguruan orbitan dabiltza. Planetak izarren inguruan orbitan ibiltzen diren gorputza dira. Ez dute berezko argirik, baina izarren argia eslatzen dute. Eguzki sisteman 8 planeta daude eta 2 multzotan sailkatzen dira. Barne planetak eta kanpo planetak. Barne planetak eguzkitik gertuen daudenak dira,
txikia bat dira eta arkaitz eta metalez osatuta dauden. Artizarrak, merkurio artizarrak dira eta gaztea. Kanpo planetak handio dira eta gasez eta izotzez daude osatuta. Horiek Jupiter, Saturno, Urano eta Neptuno dira. Eguzki sisteman planetez gain beste astro batzuk badaude. Adibidez, sateliteak, meteoritoak, asteroideak, kometak eta planeten arteko gas eta hotxak. Gravitate indarra. Gravitate indarra gorputza handi batek txikiago bati bere erdirantean zirakatzeko egiten duen indarra da. Lurrak egiten duen gravitate indarrari esker, gauza lurrera hartzen dira eta ez dira lurrotxak dira esikatzen. Eguzkik dakan gravitate indarrari esker, eguzki sistema horrekan mantentzea. Isaac Newton izan zen, gravitate indarran legeak idatzi zituen zientzilari. Sateliteak. Planeten inguruan bilaka dabiltzan astroak dira. Lurrak satelite bakarra du, ilargi. Asteroideak. Asteroideak planeta txiki bezala jo daitezke. Asteroideak Marte eta Jupiterren artean asteroide herrikoa osatzen dute. Asteroideen beraien artean talka egindakoan pusketa txikia osatzen dira eta pusketa horiek meteoritoak dira. Meteoritoak. Asteroideak talka egindakoan pusketa txiki batzuk libratzea da unibertsuan zehar zabaltzea. Lurraren ibilbideak topo egindakoan atmosferan sartu eta izarruxon bilakatzen dira. Pixkanaka lurra iritsi bitarten desegiten jotea, eta noizbait iritsi dira eta krater izaneko zulok sortu dira. Kometak. Kometak zeruan noizean baina agertzen diren berezko argidun gorputza dira. Eguzkira gerturatzen direnean, gainazaleko izotza urtzen zaien eta guztana ikutzen diogu. Jale kometa 36 urtez gerturatzen da. Lurra gure planeta. Lurra eguzkitik gertuen dagoen hirugarren planeta da. Eta gu bizi gara. Lurrean bizi dago bi arrazoiri esker. Bat, temperatura egokiari esker ura egoera likidon dagoelako. Eta bi, oxigeno asko duen atmosfera duelako. Itxurari begiratutan, lurra ia esfera perfektua da. Arkaitzez eta metalez osatuta dago. Eta kanpoaldean egoera solidoan daude, baina barrualdean egoera. Lurraren mugimenduak. Lurrak etengabe bi mugimendu ditu. Errotazio mugimendua eta translazio mugimendua. Errotazio mugimendua. Lurrak bere arrantzaren inguruan biraka dabela. Bira oso bat iteko oktalo ordu ditu. Egun bat. Translazio mugimendua. Lurra eguzkiri bueltaka dabil. Eta buelta oso bat emateko 395 egun da 6 ordu behar ditu. Lau urtean behin bizurtiak gertatzea. Eta orduan urteak 696 egun da otsailak eta 9 egun. Lurrak egiten duen ibilbidea ez da plano horizontal bat. Baita berako ibilbide bat bezik. Lurra ibilbidearen goiko puntuan dagoenean, hego hemisferioan uda izangoa eta ipar hemisferioan negu. Bego puntuan dagoenean, hego hemisferioan
neu izango da eta iparren ikuslatua. Eta erdiko puntutan donean, nola eguzki igual jotzen, berdin jotzen bitan, udazkena eta udaberria zituela. Ilargia lurraldean satelite bakarra da. Ez du berezko argirik. Eta eguzkitik jasotzen den argia islatzen du. Ilargian ez dago bizirik, oxigenorik ezurik ez dagoelako. Ilargik lurrak bezala xerri mugimendu ditu. Rotazio mugimendua eta translazio mugimendua. Eta mugimendu bakoitza egiteko 8 egun behar ditu. Ilargiak itxuraren arabera 4 fasetan bereiztea. Ilgora, ilbera, ilberria eta ilbetea. Eklipsia. Tartean behin, eguzki, lurra eta ilargi lerro batian jartzea. Eta erdin piatzean astruak beste astruai itzala iteio. Horri esate zaio eklipsia. Bi eklipsia mota dago. Eguzki eklipsia eta ilargi eklipsia. Eguzki eklipsia. Ilargi eguzki eta lurran tartia gartzean gertatzea. Eguzki ilargi ez zaio lurra jatzen. Orduan, ez da ilargi ikusten. Ui eguzki ikusten. Eta ilargi eklipsia. Ilargi eklipsia da lurrat eguzki eta ilargi tartia gartzean. Orduan, ez zaio aiatzen ilargiri eguzkin argikan lurrak tapatzen dago, eta orduan lurreko ez da ikusten ilargi. Itzalak pusketa bakarrik dagoetzen bali maio beste astruai eklipse partziala horretzen zaion. Eta oso bat apatzen bali maio eklipse osoan. Zer da unibertsua? Resistia. Astrofizika multza hori betetzen duen espazioa. Zein da unibertsua sortu den? Big Bang. Kontauko eklipsean buruzko historioi. Leheno, zientzilarik eta apaizak pertsona igualak izatezian. Eta orduan behar bazekiben noiz zerta bertzian eklipseak. Orduan, aprobetxa gute zuten da herriko jendea izatezian gaizki portaziala eta orduan jaunak zigorteko zikila. Eta orduan, arratsaldean, goizian, segun ez gertatzen zeru gaiztuen gozara. Eta orduan jendea berrezatzea jute zen. Orduan, nahikoa errezago zutenean, eklipsia juntezan, eta orduan, pentsatu zuten, nahiko zigorra goziko.